Estitzu, zer, nola izango da gaurko kontzertua? Bueno, azpimarratuko dituzke igual bi puntu, ez? Alde batetik, danban ezaugarri nagusia erran nuke dela pixko bat kulturalbistasun hori eta musika estilo ezberdinen artean egiten duen fusioa. Lantzen ditugulako bai rumba, popa, roka, reggaea, ska, beti ere bai ikutu latino nahiko nabarmenakin, baina alde batetik pixko bat estiloen uztarketa hori, eta bertzalde batetik hizkuntzak ere bai lantzen ditugu, batez ere euskeraz kantatzen dugu, baina gaztelera, frantsesa eta katalana ere bai erabiltzen dugu, bai badagoela hor horrelako aniztasun edo aberasgarritasun hori musika eta hitzen aldetik, ez? Eta bertzalde aipatuko nuke ere bai, edo nabarmenduko nuke gaudela eszenatoki aurrean bi emakume, Aitziber eta ni, Luisito Kubatarraz lagundua, eta horrek ere bai lanbari ematen diola holako nortasun berezi bat. Zagozen ibilura berezia aurkazute, zagozen kantatzagatik edo? Bai, pertsonalki ilusio berezia egiten dit. Ni naparra naiz, baina hemen bertakoan mugakoa, orduan askotan etorri izan naiz kontzertuak ikustera Sauesera, eta espektakularra izaten da ez, jendean harrera, eta beti pentsatu izan dut ez, izango litzaken hemen kantatza, eta aurten izan dugu eskaini digute aukera hori, eta talde guztian ez egiten digu ilusio handia, eta espero dugu jendean aldetik ere bai, edo behintzat helburua izango litzake jendea mugiaraztea eta ea lortzen dugu. Espero ez da erronka bat, seguraldiak edo? Bai, hala da, espero dugu eguraldiak laguntzea. Bertzenaz, neko zaila izaten data.